Kaixo, Carlos Rinazasora naiz eta nire azken novelatxoa presentatzea notor. Bertan goxo izena du, eta bertan goxo da beilatoki baten izenburua. Eta, bertan kontatzen da, beilatokiaren inaugurazio eguneko goraberak eta jende asko dago gonbidatua bertara, eta bapatean ekaitz bat dela medio argia joaten da, eta denak barruan 100 persona baino gehiago entzerratuak gelditzen dira, eta pixka bat kontatzen da persona horiek dauzkaten bildurrak eta burua usteak, eta egoera dramatiko horretan nik pixka bat esperpentora jo dut, eta azkenean hori kontatzen da, eta bukaera iriki bat du, eta irakurleak emango dio bukaera.